48 urte pasa dira 1976ko martxoak 3ko Gasteizko sarraskitik. Euskal Herriko langile mugimenduak bizi izan duen sarraskirik handiena izan zen martxoak 3ko. Franco bere ohean hil eta hilabete gutxitara gertatu zen, diktadorerik gabeko frankismo testuinguruan, greba, manifestazio eta bilkurarako eskubideak ukatuak zeudelarik. Langile mugimenduak lan baldintza duinen alde deitutako greba eguna izan zen martxoak 3koa, beste bi greba orokorrei jarraipena emanez. Egun hartako arratzaldean, Gasteizko San Francisco elizan, milaka langile batu ziren grebaren inguruko argibideak jasotzeko. Espainiar poliziak langileria geldiarazteko errepresio oldarraldi batean, eliza barruak gas lakremogenoa jaurti eta kalera korrika irten zirenei tiroka hasi ziren balak eta gomazko pilotak erabiliz. 100 zauritu eta 5 hildako utziz. 17 eta 32 urte bitartean zituzten, Pedro Maria, Francisco, Romualdo, Jose eta Bienvenido langileak erail zituzten. Urtez urte, Gasteizen gertakariak oroitu eta justizia aldarrikatzeko mobilizazio jendetsuak egin ohi dira. Aurtengoa ez da salbuespena izan, bortizkeria poliziala salbuespena izan ez den moduan. 4 atxilotu eta hainbat zauritu egon dira Gasteizko manifestazioan. Emakume bati ahoan eman diote jaurtigailuek, eta gizon bati oina zapaldu dio ertzaintzaren furgoneta batek. Foam jaurtigailuak eta gomazko pilota ilegalak erabili ditu ertzaintzak. Sarraskia aitortu, erreparazioarantz pausoak eman eta hainbat instituzioetatik memoriarik eta zintzoak egitetik urrun, ez da justiziarik izan 58 urte luzetan. Hala ere, eragile eta sindikatuetatik bizirik mantendu da memoria. Gazte, ikasle eta langile mugimendutik urtez urte mobilizazio eta ekitaldiak antolatu dituzte herri memoria bizirik mantenduz. Noiz arte iraungo du errepresio polizialak eta aitorpen ezak?